Jaime
Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratik, biziaren ondia eta salvamenaren zaintza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure zerbitzari orako dituzulako, eta apainik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin itzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu, maitasun osta Frantzisko gure ikasatuarekin, Frantzisko gure hartzaileak egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, Kristeko itxaropenea horrean gure sendiak eta egitako guztiak, bereziki, Joaquin Arbizu eta Fani Guztiza, argizazu zure horpegiaren atitan. Errutitzak izpirituaren, guztio, betiko bizitzen itxin ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Guadalupearekin, San Jose, bere senarrekin apostolu santuekin eta gizaki guztietan, zure arriskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri, aita jagoiko alduztun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe gaitza guztiak gizardi eta gizardietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiaren jarraituz, bitur gabe esan dezagun. Gure egia zeruetan zeraman, santu izan berik zure izena, etorberik zure erreinoa, egin berik zure gaia zerua bezala gurrean. Emain gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen duen zero, eta ez gute tratu eman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emain duzu bakea gure egunotan, zure errukiak eskertekatik garri bizien zen eta estuatuetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzaileak noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, eman duzun elizaren bakea, eman batasuna, errege bizia zera, gizardi eta gizardietan, jaunaren bakea beti zuekin, eman duzue bakea ekarri. Jangoikoarekin dutxa,